sorian gaude. Ikusmiran han eta hemen. Hiriburutik kilometro gutxira, Garrai udalerrian Numantziako hondakinak daude. Erromatarrek Numantia deitu zioten. Lehenengo asentamenduak Kristo aurreko 4000 urtekoak dira. Numantzia, hiri zeltiberiarra, ezaguna izan zen erromatarrei aurre egiteagatik. Numantiarrek, 18 urtez, hainbat erromatar armada garaitu zituzten. Baina Kristo aurreko 133. urtean, Erromak armadaren buru Eszipion Emiliano jarri zuen. Honek Numantzia inguratu zuen 9 kilometroko harresi, dorre eta kanpamenduekin. 13 hilabeteren ondoren, Numantiarrek, itxaropenik gabe, hiria erre zuten eta bertan hil ziren, Erromaren esklabo bihur ez zitzaten. Horrela sortu zen hiri honen kondaira, erromatarrek beraiek zabaldu zuten kondaira. Gaur egun ikus daitezkeen aztarna arkeologiko gehienak erromatar garaikoak dira. Erromak hiria suntsitu zuen, baina beranduago berreraiki egin zuen. Hainbat etxe berreraiki dira, batzuk zeltiberiar garaikoak eta beste bat erromatar garaikoa, hiriaren bilakaera erakusteko. Erromatar garaiko etxea zeltiberiar etxea baino handiagoa zen, eta kanpoaldeko fatxada guztiz harrizkoa zen. Barruko banaketak harrizko oinarriak zituen eta gadobezko hormak. Harresiaren zati bat ere berreraiki egin da. Harresi hau hainbat dorrek indartzen zuten, 4 sarrera irteera zituen atez hornituta, eta bertan 2000 pertsona inguru bizi izan ziren gehienez. Gaur egun Numantzia bizirik dago, historiaren mugak gainditu zituen borroka baten lekuko gisa.